Kulturan itzeko topaketa horren bitartez, artelan grafikoen arloko prestakuntza, ekoizpena eta zabalkundea babesten duten artisten eta erakundeen artean lotura profesionalaren sare oso bat sortu da. Azken 8 edizioetan, Open Portfolio programari esker, besteak beste, Euskal Herria, Espainia, Frantzia, Italia, Alemania, Polonia, Holandia, Estonia, Errusia, Maroko, Costa Rica, Colombia, Argentina edo Mexikotik etorritako artistek eroen lanik berrienak erakusteko aukera izan dute. Open Portfolioaren 6 urte hauen eraginez, milaka lagun hurbildu izan da estamparen mundura. Jendeari erakutsiz, hainbat herrialdetako artistek arte garekideko arlo horretan egiten duten lana. Programa, urtetik urtera, hobetzeko lan egiten ari gara antolatzaileok, indarrak batuta. Artearen eta gizartearen arteko harreman emankorra nabarmentzeko aukera emango duten zubiak sortu. Artistek funtsezko egitekoa duten bidea da hori. Erakusketa bakoitzarekin, hainbat naziotasunetako sortzaile nabarmendu berriak biltzen dira Open Portfolioan. Programa osatzen dute jarduaren artean daude, besteak beste, profesionalerekin topaketak, sarean lan egiteko saioak, artistek eurek komentatutako bizitaldiak, zuzeneko tailerrak, erakustaldiak eta sariak. Urtez urte, berritzen doazen jarduerak dira, erakundeen eta artisten euren laguntzari esker. Ikuspegi hartuta, artista bakoitzak jatorrizko obra bat erakusten du. Parte hartzaile guztiek partekatzen duten lan ildo berezkoa eta aldi berean, arte grafikoak egiteko, sentitzeko eta bizitzeko moduei buruz hitz egiten digun ikuskera bakana. Erakusketa bakoitzarekin, hainbat naziotasunetako sortzaileen nabarmendu berriak biltzen dira Open Portfolio. Programa osatzen duten jardueren artean daude, besteak beste, profesionalarekin topaketak, sarean lan egiteko saioak, artistek eurek komentatutako bizitaldiak, zuzeneko tailerrak, erakustaldiak eta sariak. Urteaz urte, berritzen doazen jarduerak dira, erakundeen eta artisten uren laguntzari esker. Aurten, FIG grabatuaren eta paper gaineko artean nazioarteko jaialdiaren 9. edizioa izango da Bilbon. Euskal Herriko arte topaketa nagusia hain zuzen. Esparru horren barruan, berriro zabalduko ditu ateak gorantz doazen arte grafikoen Open Portfolio nazioarteko topaketak. Aukera bakarra da, aurrez aurre ezagutzeko artelan grafikoen arloko lanik berrienak, azken estampak eta sorkuntza emaitzak esklusiboan erakotsiko dituzten tokiko eta nazioarteko 16 artistaren lanak.